2008an, Gasteizek, 2012ko Europako kapital berdeak, irakasgai batzuen gainditzeko, mugikortasun jasangarri eta osasungarria. Gune publikoaren 169% autoak okupatzen zuen, eta bidaien 136% auto pribatuan egiten ziren. Hiri garraioaren erabilerak ez zuen gora egiten, eta bidaien 103% soilik egiten ziren bizikleta. Egoera horren aurrean, mugikortasun jasangarriaren aldeko herritarren ituna sinatu zuten udalarekin batera hainbat kolektibo. Dokumentuan horretan definitu zen nahi dugun hiri eredua. Mugikortasun jasangarriko eta gune publikoko planaren bidez zehaztu zena. Garraio publikoko sarea era batera aldatu zen. Tranbia linea berria sarean integratu zen. Eta Tubizak autobus lineak berrantolatu zituen, auzoen arteko konexioa bultzatzeko. Maiztasunak hobetzeko, bidaia denborak murrizteko eta intermodalitatea ere hobetzeko. Bizikletaren erabilera ere bultzatu zen. Bizikleta bide eta bizikleta aparkaleku gehiagorekin eta trafiko ordenantzaren erreformarekin mugikortasun ziklista bultzatzeko. Gune publikoa libratu zen pertsonentzat eta leku berriak sortu ziren elkartzeko, jolasteko eta harremanetarako. 20 eta 30 gune berriak sortuta baretu zen trafikoa. Orain, 10 urte geroago, oinezko bidaia gehiago egiten dira, pertsonen 144 oinez mugitzen dira, bizikleta gehiago dabiltza hirian, bidaiari gehiago garraio publikoan, auto gutxiago zirkulatzen, gune publiko gehiago pertsonentzat, eta bizikalitate hobea, osasun hobea, zarata gutxiago eta airearen kalitate hobea. Ahatik, lortutako guztia gora bera, aurrera egiten jarraitu nahi dugu. Mugikortasuneko eta gune publikoko plana eguneratzeko unea da. Igo zaitez eta parte hartu.